Kaixo gone. Arratsaldean, Aitor. Ikerne hemen da? Ikerne, lanean egongo da. Mobilera deitu diot, baina ez du hartzen. Pentsatzut hemen egongo zela. Ba ez. Hala ere egunero agertzen da, lanetik ateratakoan. Bueno, ba orduan hemen txetxengo diot. Nahi duzun bezala? Garagardo bat, mesedez. Bai, noski. Laizter etorriko da. Ondo, eskerrik asko. Tori. Mila esker. Ez aiz nik usteaz posten. Abel, hemen zaudeta! Kaixo Igone. Irekin izan nahi diat. Oso itxura hona duzu, posten naiz. Eskerrik asko Igone. Baina, kalean dagoeneko, ez alda azkarregi. Zure patata tortilla jan nahi nik. Amorratzen nago Igone. Ai, ba bukatu da. Zalia zengo txiki bat. Bueno, bai, baino eta barra? No arduratuko naiz? Bale, segituari egingo izut. Euro bat eta 10 kobratu eta listo. Vale. Lasa Igone. Taberna etxe behar dugu. Kafea etxearen kontura. Ez haut berriro hemen ikusi nahi. Nire familiako edozeinen gana hurbiltzen baiz. Biotako batek ospitalean bukatuko dik. Ba garbi dago nor izango den. Naza gutxi etxi Aitor. Nik bazekia tiro egiten. Ez dizut beldurrik, Abel. Amak potortatik helduta zauzka. Ez ari egon horren zauru. Ez dugu lan handirik egin barko zurekin bukatzeko. Laster zuloan zaude. Aitor, ez ahaztu esan dakoa. Nik ez diatutze egingo. Tamba.